Baze behin, algortako arrantzale gazte bat antxon zuen izena. Portuan puertaka zebirela, ahots zoragarri bat entzun zuen kantari. Nor zen katatzen zuen abilatu nahian, soinua jarraitu zuen. Han zegoen, arroka baten gainean, neska zoragarri bat. Bere ilea urrezko orraziarekin orrazten zuen bitartean, abesten ari zen. Antxonek ezin zituen begiak neskaren gandik aldendu. Nor zara? Antxon naiz, eta zeu? Arrantzaleak erantzuni jasotzen ez zuenez herrira bueltatu zen. Urrengo egunetan ezin zuen neska ura bere burutik atera eta portura itzuli zen neska ikusteko. Porturako bidean abesti ura berriz entzun zuen, eta pozik sentitu zen. Neska antxe bertan zegoen, aurreko egunean bezala. Egun hon, Antxon, zure zain nengoen. Neure zain, galdetu zuen Antxonek. Neurekin eskonduko zara? Bai, noski, erantzun zuen Antxonek. Neskak, bera txamarrean, konpromesua aurkezteko eraztun bat jarri zian. Ama, ama! Eskondu egingo naiz, baina norekin seme, munduko neskarik politenarekin. Baina nor da neska hori, munduan ikusi dudan neskarik zoragarriena. Amak bere semea Lamia baten sarmapean zegoela pentsatu zuen. Lamia bada, ahate oinak izango ditu, begira jo sus mesedes, eskatu zion amak. Antxon, konpromesua betetzeko asmoz, neskatzaren hankak ikustera joan zen. Astiro-astiro urbildu zen neskaren gana, sorpresa bat emateko. Ama zuzen zegoen, ahate oinak zituen, Lamia bat zen. Antxon, etxera bultatu zen, bihotza hautsita zuelarik. Gaizorik, oheratu zen. Ez zen inoiz portura bultatu, gau hartan, penaz hil zelako. Lamiak, Antxon izara batekin estali zuen, eta bere ezpainotzak musukatu zituen. Itxasora negarrez itzuli zen, maite zuen gizona galdu eta gero.